Hemen txenabil begira, zubiontarako plana egiteko. A ber, gauza mordoba daude, Hemen azteko eta behin jartzeu, Durangoko azoka. Bai edo bai, azaldu behar naiz. Fijo. Bale, beste bat. Urrezko aizkora. Ai, ama, horreare azaldu behar naiz, bai o bai. Eta fikoban, bi bigi, jaialdia. Ai, ama, horire, plan ezin hobea. Eta gaurko gonbidatua gainera, bertan ibiliko da. Eta gogoratu, abenduak 12, EITB maratoia, aurten, gaixotasun kardiobaskularrengatik izango da. Eta badakizue, danon artean lagundu bihar deula. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Laida Rodríguez, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, mi esker oso ondo. Irrikitan, egongo zate, ez da jaialdia etortzeko. Bibegi dator. Han egongo gara, bai. Fikoban, antopatuko zaitugu? Bai. Eta Laida, gaina zu birtziklatuko elkarteko kidetako, sortzailea gaina, ez da? Bai, irutako bat, 2019an sortutako elkarte bat, naturaren alde lan egiten duen elkarte bat. Bikain, eta han topatuko zaitugu, historia horrekin ere bai, ez da? Bai, noski, bai. Eta emanaldi bat, ekitaldi oso eman berduzu, zozingo zuan berezia? Aurten itzaldirik ez dugu emango, baina kosmetika naturaleko tailerrak bai emango ditugula. Ruth eta Bilok. Bikain, ikusiko zueze egun bereziak izango dian Fikoban, badakizue alde zueniak azaldu, eta gu gaur hemen sukaldean ibiliko gara. Sukaldenen moldatze altzea? Bai, noski. Bueno, barrixoto bat ingo deu, eta ikusiko deu eta ikasi, ze topatuko deun han asteburu guztin, ez da? Hori da. Adi lagunak, saio, paregabia datorreta. Bueno, lagunak eta Laida, garatuko izuet pausuz, nondik noe biliko gehan, risotto egiteko garaian, bale? Ingo dugu risotto bat, gero ingo dugu emulsio bat tofokin, eta gero tempurati pasako ditugu perretxiko berezi horiek. Hemen ingo deuna da, tipulina goxatuko dugu sartaian, bale? Olio pixatekin, ondoren botako ditugu berta perretxikoak, ondo salteatu, eta gero bertan, ja, ardo zurila botako dugu baitare arroza, hasiko gea goxatzen hueltaka eta salda botako jo. Eta hori gero aberazteko ingo deuna da, alberginia labian sartuko deu, erretzea, erreta da honian atea, zuritu, birrinduko deu, eta krematxori sartuko deu, risoton barruan goxatzeko. Eta gutxi balitz, hemen dazka hori bai, tomate lehorrak, laukitxotan ingoitugu, eta ere bai gehitu ingoizkitxeu. Bikain. Gatzan puntua jarriko deu, piperra utzana, eta gaurko plateran oinarria prestatuta. Eta esan deun bezala, bi gauza ingoitugu lagungarri. Tofun emulsio bat ingo deu, hemen albaka ostok dazkau, albaka freskua, bale? Ingo deuna da, baso batian sartu, tofuan ikustetan agehitxo izango da, erdik baka bat edola sartu, baratzuri hautza, limoian birrindura eta zukua, albaka ostok, eta ingo deu emulsio bat horrekin, olio pixka botatzen, eta puntxuan da honian, listo, gure arrozai lagungarri jarriko jau. Eta hoi gutxi balitz, esan deun bezala, hemen dazkaun perretxiko hauekin, banatuko ditugu, eta hemen, ingo deu tempura irina da, botako jau baita ere baratzuri hautza, piperra hautza, tempura prestatuko deu, bertzatik pasa perretxikoak, prejitu, eta baita ere arrozan ondon jarri ditugu. Eta bukatua. Eta bukatu, hola, plater kombinatu behar bat ingo deu. Bueno, eta hau esan da laniak banatuko ditugu. A ber, lanak banatzeko, ingo deuna da, azteko eta behitu, hemen dazkaten perretxiko hauek, ateatzen jungo zea bertatikan, hemen txortena daka, baina no, pixka etoiken du, txukundu, eta satitxotan nin, hori da. Eta ni bestalde, jungo nahizena da, tipulina goxatzen, bale? Badoz. Bueno, eta aldi berin mingaina iman berdio, bale? Bai. Bueno, Laida, kontatu, egun berezi eta politonetan, ze topatuko dugu Fikoban? Bueno, bertan, tailerrak aurkituko dituzue, kosmetika naturaleko tailerrak, birziklatuke antolatuak, jasangarritasunari ikasteko aukera izango dugu, osasunari buruz, euneko vegetal elikadura baitare izango da, edo, bueno, veganismoan sartu nahi duen
pertsona batek aukera izan dezan deskubritzeko, ikasi dezan, eta bueno, zer den mundu guzti hori ikasteko. Bai, askotan entzute dugu veganismoa eta usten dugu bakarri dela barazki jatia, ez da? Baina atzetikan gauza asko datoz, eta lurrai helduta gaina, ez da? Bai. Bueno, azken finean, veganismoa ez da elikadurari buruz bakarrik... Jasangarritasunakin zerikusia handia da, ez da? Hori da, jasangarritasunari buruz. Jasangarritasunari oso lotuta dago. Eta osasunari baita ere. Vale. Bueno, zure gaira jungo geha, retzikla, birtziklatu, ez da? Hori da. Zertan datza hori esate? Bueno, hitzak biak garri esateu, baina ez dakit. Esan dezu hiruen artean sortu zenutela, bai. Zein zan helburua? Birtziklazia izango, baina gauza asko lotuko ditura. Hori da, rezikla birtziklatu 2019an sortu zen, 3 lagunen artean, Robert, Gorka eta ni, Robert gure laguna da eta Gorkan ere bikotea. Vale. Lagunare bai. Lagunare bai, eski. Oberena. Lagun honena. Bueno, eta zer helburukin sortu zenuten hori? Naturaren alde lan egiteko helburuarekin eta naturaren ahotsa izateko helburuarekin. Ona. Rezikla birziklatu gure elkartearen izena da, baina esaten dugun bezala, birziklatzea azkeneko pausua izan behar da, jasangarritasunaren murriztu, konpondu... Bai, bizitza asko eman bertzaizkiola produktuai birtziklatu baino lehenu, ez da? Hori da. Birtziklatzen deunean askotan energia asko gastatzen da, produktu hori birtziklatzeko, ez da? Hori da, eta batez ere, esaten dugun bezala, nahi duguna, elkartearen helburu bat baita ere da, biztanleriaren ohiturak aldatzea, ez azken finean, bueno, sistema konsumista batean sartutak gaude eta gurpil horretatik ateratzea oso zaila da. Bai. Gaina beti gurpilotan sartze geha, errestute izkiguelako gauza, komodu egiteko, lan gutxo hartzeko, eta gero nola atzea egin, ez da? Merke, errez, eta horrek... Baina naturai behitu gabe. Hori da, ez gara konteratzen guzti horrek kriston kaltea sortarazten duela ingurumenean eta elkartean baitare, esango nuke. Zertan murgiltze zate gehiena? Zeintzu dia arazo larrienako? Zerrei iten diozue, ustakit, buru belarri zerretan jartze zeate elkartean? Ohiturak aldatzea batez ere. Ni nire bizitzan aldaketa asko egon dira. Jasangarritasun mundu honetan bide luzea da, noski. Eta nahi duguna da hori gure esperientziarekin, gure aldaketekin, jendeak ikusi dezan posible dela eta jasangarritasun bide hori ere eraman daitekela. Eta adibide batzu jartzeko, zertan iten dugu kalte gehienan, o zertan gehiena despistatu geha, o... Egia esan da, naturarekiko konexio hori guztiz galtzen ari garela. Eta zentzu guztitan. Azkenean, elikaduran, eguneroko bizitzan, kosmetikan baita ere, eguneroko kosmetika, erabiltzen dugun kosmetika hori, kriston kaltea egiten du, eta kristonak kutsatzen du. Bai ingurumenean, baina baita ere gure gorputzari kalte egiten dio. Egia esan hor, leheno askotan esatezan, gaitza gehiena hemen erreketan da etorri zian eta hola, lavadorak eta lavajilasa jarri zituen ian. Ia, mundu guztia, produktu mordoba bota, lavajilazea, geho, batrasna hori garbitzeko, leheno ez dakit tximbo batekin garbitze zian etxen, eta azkenian gaitza itezan, baino ez hainbestekoa, ez da? Ez hainbestekoa, hori da. Produktu guzti horiek osai toksiko pila dituzte, kudeatu ezin direnak, azken finean, ez? Batzuk bai, kudeatu daitezke, baino beste asko ibaietara zuzenean isurtzen ditugu eta ibaitik itxasora. Jakin behar dugu, ondakinen 80%, jakin behar dugu lurretik datozela, esan nahi du gizakiaren ondorioa dela. Gizakia... 80%, Bai. Ibaietan bukatzen dutena eta gero itxasoan. Bai, eta azkenian, erraustegia jartzitue, birtziklatzeko lekuak, baino inbiar denuna da beste leku batea behitu pixkat, ez da? Murriztu edo jendeak iten duna da beste toki batetara behiratu, eta, uste du, listo, arazoa konponduta dagoela. Ondakin guzti horiek azkenean lurperatuak izango dira edo erreak. Eta erabatea, o bestea, toksikoak botako iztue, o zerura, o lurraspira, edo... Hori da, orduan azken finean zin behar da, gure kontsumitzeko ohiturak aldatu.
hori da oinarria. Eta nundak gau gaitzak egin. Azkenian gu jakikin da veganismoa jakian inguruan dabil, baina gero, esan desun bezala, kosmetikan, testilan, gidari autotan, danian da gau, ez da? Triskantza. Danian eta dena ezin dugu aldatu, Moldatu inbiar de, bai, claro, ez que astuan jungo lanea, baina... Hori da. Baina aldan neurrin, autobusian jun. Hori da, eta bakoitzak alduen neurrian impacto hori gutxitu dezan. Esaten dut, alden neurrian noski. Lusatzen ari naiz, ez? Honea bota. Ez, oso ondo goaz. Hau kenduko izute mendikan, hau ere bai. Bueno, Laida, eta zuk, esan dezu tailertxo bat inbiar dezula, ez da, fiko ban. Zer topatuko dugu bertan? Kosmetika naturaleko tailerrak egingo ditugu. Bai, abenduaren 7 eta 8, larun bata eta igandean. Larun bat goizean. Berdinak izango dira segun zekendetzako? Ez, lau formula egingo ditugu, desberdin. Jendeak aukera izan dezan, nahi dunera joaitea eta erabaki dezala. Orduan, larun bat goizean, batxera garbitzeko garbi-garri bat. Gero, atxaldean, arropa garbitzeko garbi-garri bat, baita ere. Igande goizean, plastilina veganoa. Umei ere aukera hori... Jatia dago plastilina hori ez? Badute, bai. Bai? Oso gauza, ona. Umei ere aukera manbartzaile, beste bideak ere daudela jolasteko eta... Eta barkatu, zea egiteko erropa eta garbitzeko berrezuen xaboi hori, oizite zue, zerrautzakin da, o zerrautzakin baino, erretxin zea... Ez. Xaboiakin, txikitatu, Bai, raiatu edo txikitu edo inbiar da, ez da? Txikitutako xaboi horrekin, eta, ez dut gehiago aurreratuko. Nahi dunak bertara junda ikastia, ez da? Oso ondo. Ez que nik noiz izan deta, gero leheno izeko kere bai itezun lanian, hori olio zarrakin, da sosa kaustikakin, da gero ere bai jartezune bai hori tximeneako zerra utzak eta oinarria hori da, baina gu erresten dugu pixkat. Beti esaten dugu erronkak erreixak izan behar direla helburuak lortzeko, ez? Bestela, bertan bera. Bestela igual lan gehiago emateu horrek eta histori gehiago sortzeitu. Eta ez duzu ezer bururatzen, beraz, errestuin behar da bizitza, eta hori. Eta gero, igande atxaldean, hortzetako pasta. Zer gau zana, hortzetako pastakin ebe izaten du ez, da? Batzuk oso txarrak diala, gero kiston kizia gauza, ez dakit. Egia esan nire nahiz investigatzen jarri hori, baina zuk gehiago esango zu. Zer topatzen dugu hortzetako pasta normaletan? Mikroplastikoak, aurkitu daitezke, badire hortzetako pasta batzuk non puntu urdin txikiak dituztenak, horiek mikroplastikoak dira. Benetan aizea? Bai. Ez dut nik asmatzen, Eta zeitezu, mikroplastiko horrekin gehiago igurtzitzea hortza? Hori da. Zeiteko, eskonpritze bat izango bazan bezala? Hori da. Eta azken finean hori, nere alabat tragatitu beti, tragatitut giro laiteu gaina, jope. Jakintzazu gorputzean badugula mikroplastikoa gaur egun ikerketek esaten dute, badaudela mikroplastikoak gure... Mordo bat gaina. Lenguan ez dakin unik irakurri nun, kreditu txartela bat jaten deula astian. Astero, bai. Astero. Zani, Bai, eta esaten deuz, nola izan daiteke, esaten du, hori ura eraten deunean mikroplastikoa eraten deulare, bai, ez da? Orduzu eredu bat. Eta jakin dezazuen, ikerketek esaten dute, pertsona batek egunero 8 eta 10 produktu artean erabiltzen ditula, ez? Bai. Esaten duzu, nola izan daiteke, bai, egia da. Zenbatzen hasten zara, eta txamputik hasita, gorputzeko xaboia, hortzetako pasta, kolonia, aurpegirako krema, aurpegirako seruma, Nei erdilak ez zila errapatzen, Horian ikoa 8. Orduan, jakintzazu, gero, produktu guzti horien barnean, zenbat produktu toksiko dauden jakinda, azken finean azala guzti hori zurbatzen. Influencer asko ez diala, dutxatzen jaboi gabe, 2 urte di joazela xaboik eban gabe, segun ze xaboi mota, ez da, gero ez da usaitzen, kamaran atzian daudenak eta... Bakoitza kudeatu dezala ez, bere egunerokotua, baina kudeatzea beria, baina aldi berian lurra eta gure ingurugunea ere, bai, ez da? Hori da. Eta tailerretan nahi duguna da, hori jendeak naturarekiko konexio hori berreskuratzea, ikasi dezan, landareetaz jakin dezan,
ez? Bai, ze garrantzitsua da, eta gainea hori esaten deuna, ez da? Produktu hori guztiak azkenean gure landaretan daude, gure naturan daude, eta askotan kimikoan bila jutegea, eta gero azala hola daka, eta ez dakiz zeba, eta... Botiken oinarria... Eta kibu ez da zebotatzen deun gainea. Hori da, botiken oinarria landaretan... Dator, no? Landaretatik. Landaretatik dator. Bueno, eta alai da, hemen desente aurratu deu, eta bitartean jungo geana da, hau, potxatu bitarten, erreportai bat ikustea. Elikaenean jungo gea, ikusi zuen Bergaran dagoen proiektu berri bat oso interesgarria, eta guazen area, ikastea. Guantxe gatoz. Kaixo, ni Aitzuber naiz, Bergarako Xirondo azokan gare, eta gaur Elikaenea proiektua ezagutzera etorri ga. Elikaenea proiektua da Xirondoko azoka biziberritzeko egitasmo bat. Azken finean, azoken testuingurua gaur egun, Euskal Herrixan eta hemendik kanpo be, azoka gainbeheran darela argi ikusten da, eta Bergaran, Bergarako eragile ezberdinak, bai udala, landa garapena, erindajan kooperatiba, ekoizle batzuk, postuetako kidiak, elkartu ginen, ikusteko hemen ze proiektu garatu alzan. Eta Elikaenea egitasmoa horrei erantzuna emateko jaiotako proiektua da. Gure ideia orokorra, Elikaeneako ideia orokorra da, azoka garaikide bat edo irudikatzea. Azken finean, gaur egun, ekoizlien produktuak zuzenean eskuratzeko, gero eta zailagoa da, gero eta urrinen dauzkagu produktu horiek, eta Elikaenean itzen duguna da, ekoizle txiki askoren produktuak eskuragarri jarri kontsumitzaileari. Eta 100 gora ekoizlekin lan itzen dugu, beraien produktua ona zuzenean ekartzeko. Elikaenean, 3 ardatzen baitan lan itzen dugu, denda izango ginuke, denda astelenetik larun batera egunero zabalik aurkitzen dugu, eta horretaz gain, sukalde bat ere badaukagu. Sukalde honen helburua bertako produktuei bestelako irtenbide bat ematea da, eta horrekin batera gaur egun daren kontsumo ohitura ezberdinei erantzuna ematea. Eta 3. hanka izango litzake horniketa gune edo bilakatzea. Azkenean ikusten dugu Elikaenean daukagun azpiegiturakin bertako produktua herriko txoko ezberdinetara bideratu aldogula. Horregatik gaur egun ikastetxe ezberdinetara amaiketak hornitzen ditugu, jangeletara, enpresa jantokietara produktua bideratzen dugu, eta guretzat ideia horrei erantzutia oso interesgarria da. Daukagu filosofia bat, nun produktu guztien ekoizlea eta jatorria adierazita dagon etiketetan. Horretaz gain, badaukagu bebai margenen politika garden bat. Gure helburua dalako, kontsumitzaileak zerbait erosten duenean, prezioaren zati handiena zuzenean ekoizleari bideratzea. Eskualdeko produktuen kasuan, 20% margena da aplikatzen zaiona. Hori daukagu adostuta. Eta horren ondorioz, kontsumitzaile batek adibidez, letxuga bat, euro bat ordaintzen duenean Elikaenean, badaki euro horretatik 80 zentimo zuzenean bertako ekoizlearen gana doala. Orduan guretzat hori oso garrantzitsua da. Gaur egun, dauden bitartekoari guztiekin, ekoizlearen gana prezioaren zati handiena iristeko. Eta aipatu duten dana aurrera eramateko, Elikaenean 6 pertsonako lantaldea ari gara lanean. Hauetako bat da Ane, eta bera sukaldean aritzen da, bertako produktuai goxotasuna ipintzen. Guazen bere gana. Aitziber, ze gauza hona egiten izaten, eta mila esker guri erakusteagatikan, eta ikusle guztiei. Mila esker eta horrela jarraitu. Gu gurian jarraitu behar dugu. Beitu hemen perretxikok eta tipulinak ze itxura errartu duten. Guain hemen inbiar deuna da
ardo zurila bota, murrizten utziko de pixka, eta gero ja arroza, salda, eta goxatzen jungo gea. Bale, bestaldein behar deuna da, behitu, tempura prestatzen jungo gea, bale? Tempura prestatzeko, behitu, hozgailuan dakat ura, zatikan komenizatea, hotza hotia. Hotza da honian, gio, prejitzea botatzezunean, kontrastea totenean, bakillo pustutzea eta kurruskario gelditzea. Orduan, ur freskoekin ningozu, bale? Hemen dakau baratzuri hautza, erdia nahiko izangoa, eta hori bai erdia, gutxi gora bera. Emango izu goiara bat, boltxo hortan moldatuko zehala usten dut. Baita ere emango izut hau, eta honekin jungo zea kudeatzen. Suabe. Lehendabizi ez bota urgeieki, zeatikan bestela sopa bat gelditzen bada, gero irin gehiago bihar dugu. Eto da pixkanaka botatzen gun. Erdia esan duzu, ez? Bai, erdia nahiko, bale. Bueno, horrela, eta hori bai, vuelta eta vuelta. Eta esan duen hemen txakolina botako dugu, eta murrizten utziko ez lehendabiziko eta bain. Bueno, eta bi begi, zenbagarren edizioa da hau, iten da naia? Ba, seigarrena edizia. Urtero egiten da? Ba, 2019an sortu zen. Bai. Ba, nik uste behar bat zegolako eta veganismoari buruzko interesa sortu da, goraka dijoa. Orduan 2019an behar hori zegola ikusi zuten eta hori. Eta arrakazta izugarri aukitzen dira. Pentsatzen urtero gero eta jende gehiago azalduko dela, bertatik ez da? Bai, 2022an euneko 40 igo zan. Bai. Osea, meretzetik amegoita dira, 40 bat ila bikoiztu zan. Bai, eta jakin behar dugu, 8 emakumetatik bat veganoa da. Bai, Geroz eta... Emakume vegano gehiago daude gizonezko baino. Bai, Beraz, interesa bada, eta, bueno, goraka dijoa. Eta, adibidez, bertan, ze interesekin, zerrekin sortu zan? Zein zan lehendabiziko helburua hori sortu zanean? Jendiei ezagutaraztia, baina ere bai, pentsatzen dut gure ingurugunea zaintziare bai, ez da? Hori, jasangarritasunari lotuta dago, eta behar hori zegoela ikusi zutenean, bi begi sortu zen, horregatik bururatu zuten. Eta, bueno, esan dugu, zure tailerra, kosmetikanak, eta topatuko ditugu. Zer tailer gehiago topatuko ditugu bertan? Begira, musika zuzenean ere topatuko dugu. Itzaldiak, bai. Show kukinak ere egongo dira, zuzenean. Ona. Eta ze sukaldari, ose... Garrasi tabernako idoia uste joango dela. Ze ona, goraintzik hemendikan, hemen pasatuko da gure saiotikan. Honekin nien naiz moldatzen, Igual, pixka gehiago botako jo, Goilara bat? Beitu, egia zen, hobeto moldatzen bazea goiarakin, hori hemen plateran utzi, goiarakin lehendabizin naztu, eta gero grumito txiki batzu balin bazkazu sartu hoxe. Hemen utzi gainen. Vale. Igual pixka gutxiki bota deuru, esan dizu pixkanak botatzeko, eta ia indeu resola hemen, ez da? Tipo bola, ez? Cemento resola, lasai. Bota pixka gehiago eta listo. Vale. Bueno, haure itxura erra hartzen nahi da, murriztu zaigu. Hori esaten izuna moda jasangarria baita ere, osasunari buruz, hitzaldiak, eta nik uste aurten garrantzitsuena bi label sariak emango dituztela. Banatuko dituzte. Nola izango dira, zertan data sari horiek? Jasangarritasunaren alde lan egiten duten enpresak sarituko dute. Eta hori nik uste garrantzitsuena aurten hori dela. Bueno, eta badakite bai, podcasten bate bai ongo dela bertan, ez da? Bai, Malditos Veganos podcasta grabatuko da bertan. Eundoko arrakasta daka, gaina, ez da? Oso famatua, bai. Eta, zeo gehiago topatuko dugu bertan? Bueno. Ola zeu utzi dugu txintxilika? Parkina doainik da. Vale, garrantzitsua. Txakurrekin joan aldaiteke, baita ere, gonbidatuak dira, eta inklusiboa ez. Jende guztia joan daiteke, naiz eta veganoa ez izan. Txarrera ordaindu behar da, edo... Doainik da. Doainik da, vale. Bai, izena aurretik eman behar da, baina, bertara iristean izena ez baduzu eman, online bidez ez baduzu eman, han bertan ere... Alda, berreskuratu sarrera. Hori da. Berreskuratu ez, hartu alegitea. Bueno, hementxe, bagoa, zen musua zorrekin? Ni honi, ez dakit, zuk ikusi. Inbiar deu finagua, urge jo bota, bai. Azkenian sartu berdeu gure perretxikoa bertan, eta ateatzeko lain izan behar, bestela, eta hor gatuko zaigu peauta. Oraindik tipo zemento dago, ez? Bai, hori da, guandikan pixka resola dakau, eta inbiar deu pasta de dientes vegano, hori da. Venga, garbilla. Honekin... Hortza garbitzeko ondo gero, pixka xamurro, bale? Bueno, ondo.
Eta bertan, zenbat jende espero da bertan? Buf, asko, nik uste asko. Zenbaki bat ezin dizute esan. Ezin dizu esan, ezta? Ez dakit hori zuzendariare galdetu barko. Zuzendari galdetuko jo, bueno, etorreko aurrengoan. Maialen Gaztañagari. Maialen Gaztañaga da zuzendaria. Eta zuk adibidez, hasierako ekitalditatik zaude hor bertan sartuta murgilduta ere bai? Bibegin orain dela 3 urte. Sartu zinean. Sartu ginen, eta gauzatxo bat esan behar dut, aurrek urtean Bibegin Reziklaklatuk balantz dokumentala aurkeztu zuen. Julen Urtsegik zuzendutakoa, Gorka Robert eta niri buruz, jasangarritasuna zer den guretzat, eta ze aldaketak egin ditugun gure eguneroko bizitzan, bide horretan eta aldaketa horretan jarraitzeko. Zuk adibidez, jendiei erresteko, ze aldaketakin, zerrekin hasiko zen, ze aldaketa diain erresak eta ez ditugunak iten? Nik beti esaten dudana, aldaketak eta erronkak erresak izan behar dira. Bestela, ez duzu ezer lortuko. Claro, bestela atzea pauso ingo dugu igual, ez da? Hori da, ez dakit... Dieta milagrosuakin bezala, ez da? Egin alperrik, gebatze egiteko, ez da? Ordu nobeto zeo zein, da buru belarri hartu eta aurre egin, ez da? Adibidez, auzoko dendan erostea. Pixuan dauden produktuak erostea. Bai. Arategira eta arraindegira tuperrakin joan. Tuperrekin joan. Gauza errexak, detaile txikiak, baino detaile txiki guzti horiek eramango izute kriston aldaketa eta gaina usten dut betu, batzutan usten dut dana kalteako dela, eta ni betu gu, Natali beti taperrakin jute arraindegira. Eta taperrakin jutezea. Etxe iristezea eta taperra jartzezu ozgailuan. Osondo. Eta geho bestela, ektortzezea poltza eta guzti. Etxeen poltzatikan taperrea pasatzezu. Zaborra iten dezu alperrikako askotan, ez da? Kriston ondakin pila eta gero, kriston ondakin pila dakat. Karo, kudeatu pixkat, ez da? Eta lehen pentsatzen behut, pixkat antolatzen bagea askotan, hobea eta dan egitea, ez da? Eta jakin, ondakin asko ez direla birziklatzen, bai, birziklagarriak direla esaten digute, baina azken finean, ez. Hori jakin behar da. Hori ere... Kezkagarria da, askotan ontzi horita, kontainore horita sartzitugun gauzak, eta zenbat botatzen deuna ezin da birtziklatu. Azken nian bi plastiko mota birtziklatitu eta beste dana juten dira errefusara, ez da? Hori da, bai, hola da. Hori ere... Eta jendea, ez da konturatzen, eta, saltzen digute birziklagarria dela, baina... jakin behar da... Ez dela guztiz birziklagarria. Ez dela guztiz birziklagarria. Geho birziklan zaudela, geho papelakin, sukaldeko papelakin. Noa bota berda sukaldeko papela? Nik ez dut erabiltzen. Ez tezu erabiltzen? Hori da, egin dutan aldaketa bat. Trapoa erabiltzezu, etxian, ez da? Zuzu beharra. Muturra garbitzeko, etxeko, zea. Eta orain esango jazu, bai, baina hori garbitu behar da, bai. Baina ez dut papera erabiltzen. Ez dut ondakin bat sortzen. Aldaketa guzti horiek egin daitezke, eta erresak dira. Gure aiton amonek erabiltzen zituzten. Eta komunian ze jarri zutxu, japonekoak eta bezala ura txorritua edola, ose? Ez? Ez dut aldatu. Ez dezu aldatu? Ez da den aldatu behar, ez dara, Vale, horren papel pixkate erabiltzezu, ez da? Alda jarri, bai, baina aluminioa ez dut erabiltzen, sukaldeko papera ez dut erabiltzen. Osa, txillarrezko papel hori ez dezu erabiltzen ere? Ez dut erabiltzen, ere txean ez dago. Norbait etortzen denean etxera, non sartzen dut? Patrikanean, da barruan eman. Taper bat eta tori, voltatuko idazu. Olako aldaketak dira bururatu behar direnak. Erresak direnak, baina mentalitate aldaketa bat ere egon behar da. Eta nahi izatea, eta sinistea. Eta zuk, hau guztien da gero, birtziklan bakit topera zaudela sartuta, veganismoan ere bai, vegana zea zu? Nik arrautzak jaten ditu. Arrautzak jaten dituzu. Vale. Trantzizio bat da, aldaketa bat, eta bururatzean nahiko nuke. Guztiz arrautzak kentzea bai. Eta gustatuko zaizun kentzea. Bai. Eta guendikan orduan zeba jatituzu. Gorputza pixkat eskatu itizulako, biharra dakazulako, o trantzizio hori alde batetik bestea? Trantzizio hori egiteko, jakin behar duzu gainera, aldaketa nola egin. Claro, pixkanak egin behar da. Bestela estresatu itezea eta gero gueltatu itezea. Hori da, eta sozialki, gaur egun sozialki badakigu gure elkartea oso janarizalea dela, dana mai baten inguruan ospatzen dela, eta batzutan sozialki baztertua sentitu alzaitezke. Orduan, veganoa izatea oso erresa da,
lekaleak, barazkiak, zerealak, erosi ditzazkegu, baino sozialki oraindik nik uste... Ja, eta esaten duen adibidez, estremuak beti txarrak diala, ez dakit, dieta keto bat itia, o dieta vegano bat, ez dakit, keto batek beti barazki beharrak izango ditu, eta vegano batek pixkat omega 3 edo, ez dakit, arrautza dazkan vitamina onoi edanak, nondik harrapatu behar ditugu. Euneko produktu vegetaletan topatu ditzazkegu? Bai, edo bestela, komplementuak badaude, hoiek zehatzen dituztenak. Betetzen dituztenak bihar hoiek. Eta komplementu hoiek sortzeko prozesu bereziak pasa beharko ditu elikagai hoiek, ez da? Igual hobeto da txitxarroa janda. Baina eske veganismoa ez da bakarri jasangarritasunaren bide animalizaitzeko, ez da? Hori da, veganismoak pentsatzen duena da, ez dut behar animali bat hiltzea edo bizi bat ukatzea ni elikatzeko, ez dut behar. Orduan, bizitza horren gainetik dijoa. Ja. Hori da ulertu behar dena. Eta, karo, gaur egun elkartean, zaila da. Horretaz hitz egitea eta puntu zehatz batea iristia, ez da? Hori da. Orduan, nik uste errespetua beti denen gainetik, eta ni nonbaitera joan behar baldin badut, norbaiten etxera bazkaltzera, batzutan arazoa izan daiteke, ez kezkatu, nire janariarekin, eta nahi dudana da niri errespetatzea, nire erabakia errespetatzea. Ni bestei errespetatzen diedan bezala. Duti gabe. Orduan, zuk errespetatzen hauzu, nik errespetatzen zaitut, ez dugu zergatik arazorik izan behar. Duti gabe, baina hori da, errespetatu, eta ez bakarrikan bata bestiei, basikan naturai ere bai, ez da? Hori da, eta behar da... Baina batzutan ematen dugu, guk danetik jaten deula, ez igual vegano bat etortze, eta jartzi guri situazio baten guk ez deula inbeste zaintzen beha bezala planeta. Eta ordu ni hor pixka gaizki sentitzen ez batzutan. Bueno, egin behar dena da, zure jakiduria besteekin partekatu, eta behar besteak pentsamendu hori aldatzen du. Bai, danon artean zehose honena egin, honena izateko. Nik gertatzen zaiten, baserritar batek ere ala, esaten zin, veganuan ere baserri, gu hemen dana hemen elikatzen dugu, hemen esitzen dugu, hemen jaten dugu, eta hemen bukatzen dugu. Eta batek hartzeko hamburguesa bat alemanitik plastikon bilduta, eta uste veganua dala. Eta zer da veganuagoa? Bai. Jasangarriagoa. Jasangarriagoa, hoi da hitza. Jasangarriago, zer da jasangarriagoa? Eta segun bergarun, jasangarrian bila, ez da? Jasangarritasunaren bila, eta gero bakoitzak pentsatzen duena bizitza guzti horren gainetik dagola. Duti gabe. Oso ondo. Bueno, hemen txe, gu aigia huelta eta huelta, hemen tempura indadakau, gero hiek prejituko ditugu, emulsioa ere bai ingo deu, behitu itxura hartzen edan gure risotua, gero botako dugu alberginia birrinduta eta baita ere tomate lehorra, eta bitarten jungo gea, berrize, leku berdinea, eta gaur guain errezeta prestatuko dugu. Guazen bertara. Elikageneako sukaldean gaude, ni Ani naiz, bertako sukaldaria, eta gaur kontatu nahi dizuet zergatik den Elikageneako sukaldea hain berezia. Zer egiten dugu sukalde honetan? Bertako ekoizleek mimoz ekoitzitako produktu guzti horiek, salgai jarri ondoren, saltzen ez direnak, bizi berritzen ditugu. Eta hori da gure gakoa, eta sukalde honen funtzioa. Xahuketa ekiditen dugu, eta Bergara eta ingurualdekoei ematen diogu aukera produktu osasuntsuak prestatuta etxera eramateko. Gaurkoan egingo dugun errezeta, baba zuri humusa barazki erreekin izango da. Lehenik eta behin beharko duguna dira barazkiak erre. Hortarako barazkiak sasoikoak izan ditzela kontutan izan, guk hemen udazkeneko barazkiak dauzkagu eta pixka bat gogorxegoak izaten dira. Trikimailu garrantzitsua, denak lodiera antzekoan moztu behar dira. Horrela, denak aldi berean egingo dira. Humusa, jatorriz naiz eta txitxirioekin egin, guk babazuri erabiltzen dugu. Eta honen zergatia da, elikaenean ahalik eta gertukoen bilatzen dugu bai ekoizlea eta bai produktua.
Txitxirioak izan baditugu, gaztelakoak dira, eta, ekoizpen, justu batetikan eta ekologiko batetikan datoz, baina hemen oso gertu, Arabako Lautadan, babak edukitzen ditugu. Horregatikan guk babazuria erabiltzen dugu. Babarrunak, potekoak balin badira, garbitu egingo ditugu. Ondo xukatu, eta gainetikan ipiniko dugu ontzi batean irabiagailua sartu dezakeguna, baratxuri pixka bat. Ipiniko dugu baita ere eskuragarri badugu tahini, pasta, goiarakada majo bat, limoi zukua, olio txorrotada bat, gatzapur bat eta piper beltza. Espezia gustoko balin badituzue, gehitu dezakegu kumino pixka bat edo hiltze espezia deitzen zaiona. Hori dana ondo irabiatu eta beharrezkoa balin bada urpitxin bat gehitu dezakezute. Dastatu, ikusi gatzez eta atonduz ondo dagoen eta bukatu. Orearen densidadea ere zuen gustokoa izan behar du. Batzui potologoa gustatzen zaigu eta beste batzui pixkat arinagoa. Hori ere kontutan eduki. Errezeta honen ezaugarri nabarmenetako bat da alde batetik veganoa dela eta bestetik gluten gabeko errezeta bat dela. Platereratzeko elikaenean humusa pixka bat epeltzen dugu, nahi izan ezkero, bestela hotzean ere zerbitzatu daiteke. Gainetikan barazki erreak ipintzen dizkiogu eta bisitasun puntu bat lortzeko limoiaren azala xehetzen dugu, perrexil pixkatekin eta olioarekin nahasten dugu eta ur txikituak jartzen dizkiogu gainetikan. Horrela kontraste kraskariak eta melosoak bilatzen ditugu. Joseba, elikaeneako gaurko gure errezeta onaino, eta badakizute, denon gonbidatuta zaudete, Bergarara, gure azoka garaikide hontara etortzera, eta bertako produktuak dastatzera. Muixu bat! Ai, ama, ane, ze gauza goxua egiteitu zuen, eta mil esker. Zurekin beti ikasten gaude, eta horrela nahi dugu jarraitu. Urrengoan ezai hongo geha. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen alberdinia dakat, ingotena da salakendu, birrindu, eta gure hemen bentu mantxo dakat. Igual urpixkate bai botako jot, ez denaik egegi lehortzia. Eta gero, zuzenian botakot bertara, tomate lehorra. Hementxe, beitu, laida prestatzen hementxe multxotxuak, enokillanak, sako dugu tempuratikan, eta prejitu ingoitugu, bale, hau hemen, eta gonea. Eta zuk ingozu tofuan emultzio bat, bale? Ados. Tofuakin, ingozuna, ni uste erdila nahikoa, erdila botakozu barroa. Botakozu limoian azalan birrindura, bale? Eta gero erditi moztu eta erdilan zukua. Albaka ostok bota, baratzuri hautza, eta ingo deuna da gero, oliba olioakin, dena birrinduta daunean pixkat emulsionatu, bale? Ados. Venga, hoi, zure kontu. Hau prest dazkagu, oso ondo, mila esker, eta esan dakoa, nik albertinekin jungo naiz. Bueno, haber ondo esateten, birtziklatu... Recicla, birziklatu. Recicla, birtziklatu, zera, erderaz da euskeraz. Recicla, birtziklatu. Bale, ez dakiz eratik mareatzen naizen, beste. Bueno, eta recicla, birtziklatun. Taierrak ingoituzu fikoan bertan, baina gehi urtean zertan ibiltzen zeate bertan? Saltxa askotan gabiltza. Bai. Kosmetika naturaleko tailerrak egiten ditugu baita ere, urtean zehar. Bai. Gero, iaz, proiektu bat bururatu genuen San Vicente Eskolarekin, Hendaiako San Vicente Eskolarekin, hilabete bat garbiketa bat. Hilabete bat, garbiketa bat. Hori da. Zerta zeite zenuten bertan? Hilabete bakoitzean gela bat ateratzen zen, hondakinak biltzera Hendaiako hondartza txikira. Badian dagoen hondartza txiki horretan. Eta azkeneko proiektu hori esposaketa batekin bukatu genuen Bioterra azokan. Umeek hondakin guzti horiekin obra batzuk egin zituzten eta han esposatu genituen. Ze, ona. Eta nuntza dute kokatuta edo... Nundik noe biltze zatea? Euskal Herri guztien, estatu maian edo... Ondarribiko buelta hortan edo... Ez, Bidaso aldean. Bidaso aldean. Gabiltza, bai. Vale. Bidaso aldean sortutako elkartea izan zen eta han gabiltza, bai batez ere. Bueno, eta egia esan gauza asko india hobetzeko, ez da horra dibez txingudiko marismetan, ez da? Leno, garai baten hori, zan, hasta
zabortegia zan, ez da? Bai. Ze gauza itezian garai batzutan, ez da? Bai. Eta guen hobeto dago, baina azkenien gehiago hobetu behar du adanak, ez da? Bai, dena gehiago betu behar da, baina nik uste bidean gaudela eta pentsatu nahi dut gauzak egiten ari direla hobetzeko. Eta Padurei buruz hitz egiten aurrek urtean, Bidasoa Ibaia Garbi proiektua bururatu genuen, mugaz bestaldeko proiektua, hegoalde eta herrialde batu genituen, indarrak batu zituzten Bidasoa Ibaiaren babesaren alde. Eta, bueno, kriston orain arte gure proiekturik handiena izan da. Eta kriston arrakasta izan zuen, harrera eta oso harro gaude. Ze garrantzitsua da nik uste izan dezuna guantxe muga batetik besteko historik eta elkarlanien itia. Elkarlana, bai. Nik, ebetu hemen gaina pegan programa eta igual jende etxo ez zailo gustatu, baina ni arrantzalea nahi, bai, arrantzaitea gustatzen, txikitatik erakutsi gu, eta gu etxea eraman izan dugu arraia, eta atunaken botatu, eta historikin, da, bueno. Eta, pixkako gorra dana, itez egiten nahi behintzat, nola mugan alde baten, gobernu batek jartzitu tasa batzuk, eta batzuk, ba igual, espezie bat protegitzen dute, eta jute zean mugan bestaldea, eta besteak aldu harrapatu. Eta arek ez dakize, naparrak ez dakize, euskaldunak ez dakize, kantabrok ez dakize, eta zaten, jo, ez alda hemen bateratasun bat, animali bat migratzen di joana, eta hemen bai, hemen ez, hemen bai. Bai, arrazoin duzu. Ez daka zentzuikan. Bidasoa aldean gainera, Bidasoa Ibaia bi herrialdeen arteko bizkarrezurra da. Eta hondakinek ez dituzte mugarik. Zergatik guk muga horiek jarri. Orduan, proposatu genuen, bi herrialdeak batzea, indarrak batzea, Bidasoa Ibaia babesteko. Bai, garrantzitsua, eta egia esan, danon artean, da gaina kasuin, eta ondo zaitu, eta buru belarri, ez da? Askotan, jendek furtibok eta besteak zehatikan, nik pentsatzen dut oso garrantzitsua dela kota hogei jartzia, eta garrantzitsuna jakitia noiz eta nola harrapatu historik, ez da? Osea, bentsat ez furtiboketa, ume egiten daudenian, da ez dakiz egiten daudenian, eta esaten ze treskantza. Eta zu ikusten baina duzu eta... Baina gero ez harrapakari bakarrik eistarik eta arrantzalek eta hola baizik, eta kultibotan ebai zenbat kimiko botatzen dituzten, zenbat historik, azkenian esaten du txorintzako eta gaitza gehiena kimiko egiten dutela. Azkenian nahi dugu gure harto garbi eta txukun hastia, ez dakiz zenbat sulfato botatzen dan, eta hor animali mordo bat hiltzen dia bertan bera, ez da? Eta hor, argi dago bioaniztasunak garriltzen ari garela eta gizakia da errudun. Errudun handiena, dudik gabe. Bueno, ikusi arrozak hemen, ze itxura hartzen nahi dan. Joseba, olioa zenbat? Olio txorrota polidua bota jozu, eta honen erdilare bai, bale? Haukenduko zuten mendikan. Bale. Uste pasen gehala, baina bueno, a ver lo ditze zaigun. Igual guain tofu osoa gota beharko jozu. Baina bueno, ez da ezer. Txikitzen dut? Bai, errexago, birringailoak errexago aportzeko. Hola, puxketetan sartu eta errexago harrapatuko. Bale, hoi listo, eta nik geratzen zaiten hau da, bero dakatena, hau pregitzen hastia. Eta hola, multxotxoetan indet, zeatikan, hola, ingo deuna da bitu, hemen sartu, horrelaxe, atera, eta pregitzea. Bale, bago, atxerrik itxarraka. Bueno, hau barroa, bale, olilloa berua, eta hau freskua, esan du mesela, hola, pustutzeko eta xamurrago eta goxoago gelditzeko. Eta bueno, gaur egun badator, eta hemen geldituko hauexek pregitzen, hoi birrintzen, eta segituan gatoz plateratzea. Guantxe arte. Bueno, enokiak pregituta, saltxa bere puntuan, eta behitu risotuan nola geratu zaigun. Earra itxura dakana. Kiston itxura du. Kistona, hemen txigarriko dugu horrela, goia dakada bat, bire bai ez da, bat aurrena, eta bigarrenarea bai. Vale, oso ondo. Bueno, jendiai animatzeko, zeatik handa bai o bai area saldu behar dala. Kriston aukerak egongo direlako, kosmetika naturaleko tailerrak emango ditugolako, rezikla-birziklatuan egongo da, eta etortzea animatzen zaituztegu. Eta bakizue, azaldu, ondo pasa, goxatu, idei asko eraman etxea, eta garrantzitsuena, praktikan jarri geho, Ez aldala, Hori da. Ez gelditzia hor patrikan, baizik eta praktikan jarri. Bueno, hemen ingo deuna da, ostotxo batzuk horrela eskukin puskatuta botako deure bai, freskotasun emateko.
Horrela, adartxo kanpora, eta bukatzeko historia, inoki batzu gainen, da listo. Ba bueno, Laida, mila esker, iten dezuen guztiagatikan, jarraitu hor buru belarri, eta zuek bakizue, azaldu fiko bara, goxatu, eta asko ikasi. Agur lagunak. Agur. Mila esker. Mila esker zuei. Agur.